Atajatzetik, Bilbora. Minutu gutxi falta dira Debagoienera korrika heltzeko Leintz Gatzagatik sartuko da eta Antzolan esango diogu agur. Aramaioarrak hartuko dute lekukoa lehenengo, gu prest gaude eta zuek ere prest baldin bazaudete, tipitapa egin dezagun korrika euskararen alde. Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura. Bueno, hementxe minutu gutxi falta dira korrika heltzeko, hementxe mugan gaude, Leintz Gatzagatik sartuko da korrika, Aramaiotik aurten ez da pasako, baina Aramaioarrak egingo dute euskararen alde, ezta? Bai, hoxe, etorrikoa, hemen gaz, beti moduan, prest. Prest, beroketak egin dituzu gaurkoan? Ondikonez, untxe ingo hau. Zein luzapen da, ze beroketa egin behar da? Bestoket ideite. Zoze berotuko hau eta kilometro pare bat itxeko nahikue. Eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Kuadria, hementxe egin dugu Leintz Gatzagara hiltzeko puntu honetan, badator Laizter korrika. Ez dakit prest zaudete aurtengo korrikarako? Bai, oso prest gaurte. Bai, prest zaudete? Bai. Gogotsu zaudete? Bai. Bai. Zenbat korrika egingo duzu zuek euskararen alde? Asko. Asko? Hemendik nora arte? Ba, ez dakigu, baina alik eta geixen. Ba, zaiatu Maulanda baino. Tipitapa. Korrika! Leintz Gatzagatik poliki badator korrika Eskoriatzara eta Ingeru Guardako biribilgunearen aurretik Eskoriatzarrak jada zain daude korrikari ongi etorria emateko. Izan ere Gorozarri dantza taldeak 60 urte bete ditu aurten eta ongi etorri berezia egingo dizuezuek 24. korrika honi, ezta? Hori da, bai. Gaur egun berezia da notzat, eta bueno, gube hemen egotia gure dugu, osake, bai. Bihotze ongi etorri bat korrika jarkuekin, dantza talde bat garen egin, horri itxura bat emoteko, eta bera jakiteko dantza talde bat garela. Eta bueno, eskoitzan bete baten kukumarruak dantzan karnavaletan, eta dantzan jarri ditxugunez, horten kukumarruak aterako die gureaz. Eta nire gainera zuek lekuko eramango duzu, ez dakit beste urteren batean, edizioren batean eraman duzuenez, edo zer suposatzen duen zuentzako lekuko hori eramateak. Bueno, niretako ilusinua da, sekula ez doteruen lekukua. Eta talde bezala, emotuzte garrantzia bat, garela eskoitza mailan zerbait, eta ilusio asko. Ika! Hemen dator korrika! Eta ozen entzun dadila Eskoriatzan, sarri! Aupa goro, sarri! Badator Laizter korrika Eskoitzara eta hementxe zabitze jarraitzen, ez da? Plazan jarri da, telebistan, ez da? Bai. Bueno, zer, posik badatorrelako korrika beste? Oso posik. Hemen zeinketan gazaber nundi datu zein. Nundi dator? Kastaini zein guruen pitzeta datu zela hon. Egue zapatilakin, Euskaren alde korrika itxeko prest orduan. Prest, albot bai. Asko ez dut ingo, baina apur bat bai. Posi zaudete lekuko eramango duzuelako? Bai, oso, arro. Negoziok normalian bizitzan behin, euro bialdi izaten dira orduan, apur bat urduri, samar eta gustora, oso arro. Oieko jadeiaz, txokolatia izen egon gare, eta digo, nibikat, lazultue. Izan be txokolatea jarri duzu hemen herritarrentzako pixka bat berozeko eta indarrak hartzeko gaurkoan hotz egiten du, berandu da, gaua da, eta edo eguneko lehenengo ordua eta... Ikusi da, lapiko txitsuin ja. Dantza taldeko kideekin egon gara, 60 urte betetzen dituzte eta Arizmendi ikastolako ahalmenguneak ere bai, eta zuek ere ospatuko duzue modu baten edo beste baten Euskararen alde gaurkoan, ezta? Bai, hori da. Bai, eta hori, hemen 60ko ekitaldi izakin dututa, bertso eskolak, indako lana probari aitortza egiteko asmoz, lekukoa, bertan ibilitako Jose Borkiak hartuko dau, eta hori izango da gure aldetik ikasle batek. Ikasle batek, guraso batek, irakasle batek, eta lehengo bertso eskolako parte izan zen beste kide bat epe, bai? Bikote, Euskara gara? Euskara gara.
moduz bizi izan duzu zuek korrika? Ba, esperientzia desberdina da. Bai, oso polita. Emozioa, hunkigarrixa. Eta lekukoa eraman alizatia eta hainbeste eskutatik pasatzen den lekukoa, oso hunkigarrixa. Izerdi batzu da jozu, nundin orain jozu gaurkoan korrika? Ja, lagunta leba legutixora, handikona. Bai. Legutixotik Eskoitza daño orduan. Bai, denporia errekuperetako. Atzerapenekin zatorrela eta atu falta galguz, ezta? Bai, beste batzuk ingoen jau rotondati rotondara, osea ez gehiago, Así que... Zuik zezaie, loin jozuenak deskantzau talde horretakoak, ero afeimeixien dia kalian jozuenak injarrak hartu eta parrandan gero zaiena korrika. Poteua eta eke sumarri errezta. Bueno, korrikaia bat, Atxabaltara, hemen ikuste ditugu Atxabaltarrak. Hotzari aurre itxen, baina gogotxu ilusinoz, eta ziur, eltzen darakoan estanda ingo dauela. Atxabaltan, girua berotzen dabil gutxinaka. Korrika, 24. ondion be, eltzeke, itxaron aldisa, luzia abilizeten edo zer? Bueno, oso luzia ez, gaur eukido beste tartetxo bat korrika indu be Arabako aldi esati bat, eta jarraian etorri gare, da hain beste txanda bat. Lekuko eruteko saria, zein izenean? Udan partez, ingo zati bat guk, da gero aretxartek, kilometro bat erdi ban hartu du. Udak eta aretxarte, eta gu pelotako zailekoa gare, eta aurten pelotakoak erungo. Eta beranaldi berri xepe bai, korrikan parte hartzeko prez, ezta? Bai, pozik eta ilusioz. Zer da gixe gustatzen gatzuna korrikatik? Euskara indartzen dugula. Ederto, lehenko aldiz izango da parte hartzen duzuna, horrekoetan parte hartu izan duzu? Bai, 2 aldiz eraman dut testigo. Hau bigarna. Eta bueno, ordute gixak egokizenak itzena sarren, merezi da, ezta? Bai, asko. Ederto, bueno, zer da zebendako korrika, euskara gara lelua, zer nabarmenduko zinuke korrikatik? Sortzen den girua eta euskaldun guztiok batera ematen digun bultzada euskarai eta batez ere hori, girua eta bultzada erra izaten dela euskararako. Araban hartu duzue, Atxabaltan bai, Bilbora fateko asmoik bai? Ez, Bilbora joteko zare gongo, baina gure granotxua beharri du. Atxabaltan egon dabe, Eskoitzarra sariela, ezta? Eta hori, konte guzu esegatik dan hori. Bueno, pentsau du, Atxabaltan zauela juerga gehiago, ambiente giro gehiago, Eskoitza baino eta orden izan du, aprobetxetako denboria eta 3 ordu egoteko itxaiten, eta Atxabaltan Eskoitzan baino. Ederto. Bueno, zer da, konte duzu, zer da zebendako korrika? Zer da, segati da berezisa? Euskerako... Euskera aldarrikatzeko korrika itxen du. Eta oran... Esentzia, mugimendu. Euskalduna gari eta hori aldarrikatu inbidala uste du dela garrantzitsua. Eta gainera, Euskara bultzatzeko da metodo oso on bat, azkenien mundu osoan ikusi lehiken gauza bat dalako. Telebistan igarotzen den programak die. Eta euskera aldarrikatzeko metodo oso ona. Zuzenian, basabitze jarraitzen hor aplikazioetik eta? Bai, niri komenta guzti, 20 minututan pasetan eta ni venga korrika ba. Hori da, ez dakit, egunon, gabon, zer esan behar dugun? Egunon, guk lapur batin jau, guretzat egun hasi da. Ederto. Eta gainera oso ondo hasi da. Bai, igual, eurixa bentat ez eta... Eta giro, kriston giroa dago mena Atxabaltan, oso ondo. Ederto, trikitela eurixa bentat ditugu, korrika no iritsiko zain. Berezizia da korrika, ezta? Oso, guretzat bai, gainera... Entzuten danien, apur bat ikusten danien argitxasuna eta oso emozionantia da bai. Ados, ilusinua, unkigarrixa dela, berezik izuk zera esparmalatuko zuen, zer sentitzen duzu korrika datorrenien? Ez dakizela, esan baina, eta gainera, nire mundu usten lehen amorra apur bat, etozen gorutz eta gaztetxo pila bat, korrika dela, eta anak erderaz. Ostia... Kontra esan latza. Bai. Eta guretzat da euskeria. Euskara gara eta hori zen bigara, ezta? Euskara gara. Ederto. Hori da, aurtengua eta betiko izen bida.
Zer moduz joan da? Primeran. Bai, ez? Bai. Izerdi patxetan ikusten zabez, bintzat, ez? Bai. Nun hartu dozue? Venga, konta iguzue. Hasieran. Bai. Almenen. Bai. Eta hasierako asmoak bete dituzue, distantzia... Kartelakin eta bukaren arte. Bai. Zer da korrika zuentzat? Euskara. Bai. Euskara. Berezixea, ez da? Unkigarrixa mundu bat kabitzen da korrikan, ez da? Bai. Beti euskeraz eta gaur gehiago. Hori esan zuen. Korrika bai, baina gero pasten danean euskeraz itzen dugu, ez da? Beti. Eta hori bio, ez da? Egunero. Zela bizi zen dozue? Gustavo jatzue? Zenba korrika indozue, ba? Nik asko eraman dut testigua. Bai, lekukoetan arun dozu? Zeinen izenien edo, konta iguzu hori? Eraman. Ala, eta? Ze sentiru dozu? Ez daki. Politxa, ez? Lehenengo adixea korrikan parte hartzen dozuena? Bai. Bai, ez? Ez. Bueno, ez. Korrika txikian bai, baina ofizialean igualez, edo? Bai, nola pizka. Nik bi aldiz. Bigarrena. Eta euskera zinbida, ez da beti, eh? Bai. Oso ondo, ointxe zein da plana oino gera edo? Ontxe txokolatia jate. Txokolatia jatera? Oso ondo, disfruta, ez? Eskerrik asko! Korrika paseo da txabaltatik eta korrika inostien zerrobeto txokolate berua hartzia baino. Jendetza elkartu da hemen Durana kaleko elkarte gastronomiko baten, atxabaltarrak ja pasadu dira korrikatik eta txokolatiaz gozatzen dabiltzie. Hemen danon artien apurtxo bate hotzai aurreitzeko, txokolate hori da. Bueno, nik aparentzia asko ontsetorri nazen, ni banatu bekarrik. Baina, bueno, korrika Horreti lanien beste batzuk egon die. Baina, bueno, banaketa be badaurana, eh? Bai, batzuk itxen dabe animau, ez datu takarran, ez datu txokolati banatu. Lan banaketa, importante. Hori lanerako emuten da. Hori bera, bueno, korrikia ze berezia dan, ez da? Bai, beti emozioz eta bizitzen dugolako zirrara berezi batekin, eta bueno, nik uste dut badala Euskaldunok batzen gaitxuen ekintza berezi bat, ez? Ederto, korrika paso da, baina beste 365 eguna be, euskera zin digun, ez da? Bai, ze batzutan emoten dago korrikan bakarrik itxen dugula eta ez. Bixerbe egunak argitzuko dau eta euskeraz jarraitzu daigun. Tipitapa, badator poliki Aretxabaletatik Arrasatera korrika hemendik portaloitik pasako da eta arrasatearrak prest daude, gertu daude euskararen alde lasterka egiteko. Aekaren albo-alboan gaude, izan ere zuek bertako ikasleak zarete, ezta? Hori da, bueno, Arrasateko euskaltegi, bueno, Aeka ikaskeak gara, eta, bueno, nik eta Lupe pizkatxoa durduri pues, egon gara, eta, bueno, hau da nire bigarren korrika, Lupe da zure lehenengo aldiz. Eta, bueno, emozionauta asko, eta, bueno, esperando, itxarote. Lupe, lehenengo aldia, zer modu zaude, urduri, emozioz? Emozioz, bai, oso emozionataz dago. Korrika! Nola ingo diozu zuek hemen Arrasaten korrikari ongitorria? Bueno, preparatxoko biben gala, eta gero pankarta bat bai, eta hola. Bueno, gaurkoan hemen peto eta guzti zaudete, korrika ingo duzue, portaloian hasita nora arte? Aldogun arte. Intentzioa San Prudentziora, baina, bueno, ikusiko da. San Prudentziora. Bueno, gaurkoan lekukorik zuek ez duzu eramango, baina nik badakit eraman izan duzuela, ezta? Non eta zer nolako esperientzia izan da? Bai, noiz baitz bat, erungo. Bai, Nafarroan batez. Noainen, 1.000.000. Bai, ikastolatik bazara, Euskaltaldia, 1.000.000. Hori da, eta esperientzia bikaina, eta hori da. Eta orain zuentzako galdera erreza edo zaila izan daitekena, zer sentitzen duzue zuek korrika ikusten duzuenean badatorrela ona? Emozioa. Bai. Bai. Eta zoriontasuna ikusten beste jentek parte hartzen dagoela korrikan bertan. Eta gainera geure herrixen ikustia, zelan jendean afaten dan. Bai, euskara lale borrokatera batez. 2760, Bezaire Mendizabal elkarteak ere euskararen alde lekuko eramango duzu eta. Hori da, bai, azkenen urteetan eros izan du beti kilometro bat, eta bueno, urten tokaude, eta prest, eta gogoz, eta hemen kilometroa motzitzen die, izango bazien kilometroa danako lan, baina ez, gustora. Ikustia bakarrik, oixoko lauretan zenbat
jente dagoen arrasaten, ez, ez dakit oso ekimen berezi eta politxa. Izen begu hortxe, Araba Gipuzkoako muga horretatik lehintz gatzagatik sartu denetik horka jarraitzen gabiltza herritxarrekin batera, eta herritxarrak argi dau, berandu pasau, hotzin dana dalakoa, jaieguna izen bertan Euskaren alde lasterka itxeko prest da zela. Bai, hori da ikustekua, aurreko asteburuan da zenbat jente ibilizan Nafarro ingurutik eta holan, sekulako bultzadia da, nik uste gaina inguru horretan, igual hemen biharra dau, baina beste inguru batzutan gehiago eta bai da, pasada bada zenbat jende mobilizatzen dela. Eta enpresetan eta gora Zer moduzko esperientzia izen da, ondo bizi zen dozu, emozio, zurduri? Bai, ez da, ederra izan da, Jende pila. Oso ondo biligare, benetan. Posik, ez da, korrika gustora, Ez dakit nundin orain jozuen gaurkoan euskarian alde korrika? Gaztelupetik onaino, Gelmaraino, eta ondo. Euskara maten du behar dalako, eta sustatu behar dugulako, danon artian, eta importantea hemen egotea. Tipi-tapa. Korrika! Lekuko aldaketa pila bat egingo dira, 3.000 lekuko aldaketatik gora izango dira, 11 egun hauetan, Bilbone amaituko da eta korrika. Gustatuko litzaizuk ez ere lekuko eramatea? Bai. Bai, zergatik? Bai, horan, bai, aldaz egon, aldotela ikusi, bai, nik nahuela prez, eta aldarrikatzeko nire bai euskaraz, itxerakoan korrika, nahi aldarrikatzen baina bai jente gehiauke. Gora korrika! Arrazaten da, une honetan korrika, eta segitxuan ona elorregira etorriko da, eta bitxia izango da aurten, izen beine biharrian, bigritxan, zarkatuko dauelako bada elorregi. Hain justu arrazoia da, lehenengo oinatirako bidi hartuko dauela, han barruan kilometro batzuk egin eta gero, etorringo da, berriz belorregira, berrarako bidi hartzeko. Ekukune, bai, baina... Bueno, dagoeneko ja prez basoi ez zuen tokira, nundik zatoz eta ze bide itxeko asmuekin. Bai, gure lekura goiez, gu ategitik gatoz, ategi da hemen arrasateko kooperatiba bat, eta, hemen justo San Prudentziora heldu aurretik azkenengo errelebo hau gemungo. Zer da zuentzako korrika, ze da momentu honetan sentitzen duzuna? Hombre, posa hundixa, jai bat, guretako jai bat da, eta, guretako bi gauza ospatzeko oso garrantzitsua ez, euskara ospatzeko, eta horten ategiko eta urte betetzen dauela, hori bi ospatuko. Zegoen kilometrua ze gainera gero oinatirako bidi hartzeko aukeri dokotzu? Bai, apurtxo bat ingo, asko begeixau ez, goizeko ordu txikitan toko jaku, así que ez da muskuluak oso flexible, baina, gure destatitxua da apurtxo begeixau eta jazta. Gozatu daizuela, eta eskerrik asko? Berdin, eskerrik asko. Badoia jentia poliki, elorregi datorritxa, eta betxu zentzuk etopo ditugun lurralde buzekoa die, seguru, hemen aurpegi bat oino gehiago esautuko dozuela. Ze moduz? Ondo, fresko. Ilusioakin ze sentitzen? Bai. Gaia urtero erosten dugu zea bat, lehen kilometroa zan, oain esku arte bat, eta ilusio askokin, bai. Zeuko erengo zulekukua? Ez dakit, hor nik lehen eraman nuen eta beste voluntario batzu badaude. Erabakitzeko dakotzu. Hori da. Toka bizkero gertuzu? Bai, noski. Ez da problemik. Zeuen kilometro izango da, hemen ditxik hartuko zuen segitxuan, eta gero ze asmo dakotzu? Gero gozaltzea goaz, karo, noski. Elkarte bate, bergarko elkarte bateko sozioa da gure lankide bat, eta aragoaz gozaltzea. Bestitako gozaria gaine. Du da barik, irabazitxakua. Eskerrik asko eta gozatu dezuela. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Makalen alkartuko epemen dauz, gainera lan bat biherri bihin jaue. Gabon, Jon? Gabon. Untxe lasterra eta karren ikustu, baina txokolanak ondo inezatuz, zeatik eta nundik? Bai, Sociedad bertatik gatoz. Herrixari ekarpen bat inazmoz edo, erabaki gehen, elkarte moguan
txokolata diegia behin korrika erritxi pasaitxe zanean, eta eraberian baita kilometro erostia. Orduan, aprobate gaztetxo garenak etorri gara ona, eta veteranotxo dianak gelditu dian txokolatia prestaketan zuzia. Txokolatia orduan esan digun prest, zenbalitu eta zinentzako. 50 litroen ju, kalkuletzen dugu 250 pertsona ingurundako, eta gura dauen danendako. Zuzeeko ati ere itagongo da, eta animaiten dan oro, ongi etorri izango da. Zer da zuretako eta orokorrean makalenakuntzako korrika? Ez dakit, gustu zaila dela saltzia erabaten, ez? Prote Euskaldun garen einean, ekimen nagusisa, euskaran aldeko ekimen nagusisa, eta geure elkartia badako, ez? Igual apur bat hori, izaera sozial ba nola bai esateko, bere garaixan, bai antzerki, bai ekimen, hitzaldi eta antolatu izan zituan, eta horrati baita leginketaran gara, ez? Elkarte moduan, ekarpena egiten hizkuntzan alde, euskarian alde, eta helduen alfabetazioan alde. Gozatu eta datorren bitxartien beroketatxo batzuk izue. A ber, eskerrik asko. Ondo pasau, eskerrik asko. Korrikak historia politxe eta asko ekartzen editzu eta horretako bat da, ontsa segitxuan esatuko dana. Tia Pepi dauko izena kilometro honek, eta Tia Pepi horren loa da gurekin dugun laguna. Gabon. Gabon. Historia politxe besteko gogorra kontuztezuna gore. Bai, egisa esan da, azaroan jakin geben gaixotu zala Tia Pepi, eta, azarotik ona bastante gogorra izan da, danondako. Eta guretako Tia Pepi izan da, jobandako bigarren ama bat izango balitza maura, txiki-txikitatik. Eta, ez dakit derrepente okurru izaten hau kilometro pariketia politia izango zela, gesto politia izango zela, eta guztauko xakola behari, zateko oso abertzalia eta oso euskara salia izan da beti. Orduan, pentsau, deitu, idatzi, erosi, eta listo. Hilo badanan artian ingotzen oparixa, baina, klaro. Bera, ospitzalia neuen momentu horretan, eta joazitzen bisitan, eta petua, emuntzezun. Bai, aztelenian ingreso behin, eta pentsatzen geben etxera bueltako zala. Eta, ez da bueltau. Gaur pentsatzen geben hau telebistaz ikusiko ebela, baina, horra gongo da, indarra muten. Opari edarraina indotzazue, dudabarik eta familia dana batu elkarrekin. Bai, hori bai. Betik izan gara familia dana batuta egotekoak, eta egun honetan, azkenengo egun honetan batez be. Eta politxo, egingo zue dudabarik kilometro hau, zeuen tarte hau, tartien be banatu ingo zuelako, ez da, zeinek hartu? Bai, nik uste dute bizemiek eroango daubila testigua, baina aurrena nik uste dute nire amak bere aizpiak, tiak eta bere gizonak Tio Xalbak hartuko daubila testigua. Aber, ez doian oso aguro eta burtsa bat ralentiz egiten duen, 76 urte dakoi eta burtsa bat suabetxu gufaten den da, gero ja semiek hartuko dago eta viaje, baina beren jarrakin. Korrika beti da berezisa, hause berezekin, zuretako beti berezisa. Oso berezisa, bai. Eta derrigorrezkoa? Derrigorrezkoa, dudari bet, bai. Pesarga da gozo bat eta segi, eta eine ulu eta takarren ondo. Oso ondo, eskerrik asko. Aupa, Tepe! Oinatitik urten dagoeneko korrika eta ikusten duzue batzuk egin dauela eta kilometro batzu bai zerbitzuta esatu zielako, nondik nora ibilizarie? Ne kasuan kirolde gizan sartu naiz eta ontxe zubilaga bukaeraino. Eta pidien egin jozu trikitz? Bai, fan etorri egin ju eta kasualidadez jente pilatu baina elkartu inga. Bai, hori da, nire kalesartik urten dut bakarrik eta horlako baten jenti eusketan fan dabe bai, herrixe atzean jaten fan geninean eta topo inju eta batea bukatu du hemen. Emozionanti izan da? Bai, apurtxa bai. Nik egisa esan korrika zuzenien etxien jarrio, teneukan asmoik urteteko, ze hori, etza jente asko animau, eta animau inaiz eta gaurakin bukatu. Ikusi dozu zuzenian eta esan dozu nibe bai? Nibe bai, batu inbi naiz eta hanfan naiz. Eta zuke barrez, aurretik ja pentsauta, entrenauta, goz jaikitza, ozer?
Bai, ja mentalizauta gauzen, goiz jaiki bizala, eta hasieran alarmia jo dagoenean dudak, baina gero merezi izan dut, eta atzenean ez gara damuketan. Zer da zuetako korrika? Ba, atzenean euskaran alde ikia, danok herri modura, eta bukaera arte buruka ikia. Derrigorrez parte hartu biharrekua? Ba, aldanean bai. Ara, atzenengo alditxan enen hartu ezin izanen, eta aurtengoan enen gura altzia. Pijorreitakoak zara? Bai, hortxuri hartu guen txikitatik, ordutegi izan arabera zamurra gozailagoa da, eta oin moldaketan edadiak enta beste ordutegi batzuta, hasi bai, fijo. Zein da zuen plana oin? Ba, oin egizia esan, etxea purtso bat, geho beste inberro batzu daku, eta deskantzau, eta geho tope berri zapatu gaztea. Gozatu dezula eta eskarrik asko. Bale, zueri. Bakotxak erabakitzen da, zenba kilometroein, eta hemen etuko du mutiko kuadrilla honek, batzuk entxu Gabon, zemuz? Ondo. Nundik nora, zeustot, ordu betero inozuela zuek. Bai, ulmapa katxinetik ona. Eta zemuz? Ondo. Eta horrek zer esan gure da, gaur loin barik zauziela, o? Ba, lo gutxi inju, eta bain berriz deskantzaia. Eta zeatik hartu duzu parte korrikan? Eskaran parte ikeko. Importantia da lapetzeta jatzue? Oso importantia da. Eta zer da sentiru dozuena? Zer mozin orosat? Osa, eta osakin gutxi ukantzaian zinen eta orduan, aldun gehixen nahi. Lehenengo aldiz parte hartu dozuela korrikan? Ez, aurreko korrikan egon nintzen gaixorik eta nien parte hartu baina beste da nik parte hartzen dut. Orduan, gaur, pozik? Bai. Eta oin zein da, zuen plana, orduan? Ba, oin etxera deskantzaiera. Neukuen jozue, eskerrik asko, eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Korrikaren zain, lekuko erumteko hartu dekiko zu, berezisa, ez da? Bai, oso berezisa. Bixok eramaten dugu, Rajimeketanik, Arantzadi ikastolian izenian, bidelagun proiektuan izenian. Ados, horrego zu bidelagun proiektua, motzien zer dan? Bidelagun proiektua da, proiektu bat Arantzadi ikastola barruan dagona, nun pixkat euskeria bitxerkari hartuta, kanpotik, atzerritik, euskara ezagutzen ez daben familiak, familia euskaldunekin elkartzeko zubilan bat bezala itxen dabena. Eta, euskeriak batzen gaitxu eta korrikia euskeriak batzen dau. Euskara gara, ez da? Leheru bat dioen bezala. Bergara, ondion korrika ez da heldu, baina gogotxua da. Bai, gogotxo. Ez natu herri, ondio izara pegauta, baina gogotxo. Korrika gati merezi dago, ez da? Olako orduetan esnatzia. Bai, hori beti. Zalantza barik. Zer asmo, noraino korrika itxeko asmoa? Ba, Antzolara joeteko asmo edek hau. Ibili ginen horre dudetan, eta nitsi gendun kotxe atzo ezibiltzeko gero gezidedo, ezibiltzen bueltau, eta aberraiegetan gaien, zebestela hori bai problemia. Ederra korrika, berezisa. Bai, berezisa eta merezi hau. Ordu honetan esnatzia eta araño jutia. Baina baino entzen gan. Eta gero ulertzen dut, erramu zapatuaz gozatzeko aukera edukiko zula? Hombre, korrika egin, gondo gozaldu eta gero ferixara, direkto, Gaur eguna gau, luzatuko da gero orduen, ez da? Bueno, lehenengo gero elorritxotik deku, korriki, orden doble sesion gaur, bai, hainbeste guztetak ubirriken bidule, bai. Korrika pasako da, baina gero euskera zintegun 375 egun, ez da? Holaxea hori, aberre izan eta venga, egurra, leña. Zer egizien gustatzen jatzuena korrikati? Lagunekin eta denboria pasatzea. Eta noraino ingo duzu, korrika, ze asmo? Dauku asmo Antzolara arte, baina eta gero hango saldu. Eta gero Antzolatik bueltan erramu zapatua, bai, edo? Bai, ilusio asko dauko. Korrikan euskeraz, bai, baina gero urte osuen zierbe euskera zinbida, ez da? Bai, erabileria. Kartzala zarren izena erango dozu lekukua, berezisa izango da, ala? Bai, lehenengo ditxaren ematetan lekukua eta gainerak gaztetxean izenean oso pozina, bai. Korrika berezisa da, zer eragiten da hor barruan? Bueno, guapoa etortzea hona eta guztia herri zerri dano garela horre kilometroanak betetzen eta jendia biela partatzen, nire asko gustatzen da. Ados. Ulertu esnatu berritan zazela, edo? Junez, ordu bitxi izan lotera eta seiritan berrio gora, haukat kriston loguria. Eta gero horren ostien erramu zapatua eba dator? Horia, intensio botatzea siestatxo bat, eta gero ja ikustia azokia eta gero harri bazkaixa. Ados. Korrika orduen, noraino, Antzolaraino bai edo? Keba, nik uste dut ingotela San Antonio arte dagoela txokolata dia eta berrio etxea lotara.
Badator Bergarara korrika, Irala kaleti sartzen da bilontxo bertan, girua itzela, hemen kartzela zaharriko kartuko da biolekukua, eta hemendik aurrera ja, estanda ingo dau. Badator korrika Bergarara be. Mende berri bat azteko du korrika, buruan munduan, makina jendean, pentsatu globalkitak lokalki ezalda. Dagoeneko azkeneko kilometroak egingo ditu dagoeneko korrika, Gontxe Bergaratik Antzulara etorriko da, pusik dauze. Herrixen badielako ja, dagoeneko urte batzuk, Antzularaino heldue ez dala, ja bada, seguru hemen be, irudi politxatu poko ditugula. Antzulako alkati hemen prest daku, berok eta ariketak itxen, ez da? Bai, zemo uzauz, egun hon? Ondo, pozik, onda noi. Hainbeste urte pasaue barik? Behatzi urte, azkenian, bueno, oinati euku paralelo eta, batzutan tokatzen da eta beste batzutan ez da, urten pospozik. Zela somentan dozu herrixe, segirokin? Nik uste goguakin, ez? Eta gaina herrixan dako konbeni da, korrika azkenian beti juten da jendia pixkat emendatzen da, korrikak bai emuten dau puntua, ez? Eta, bueno, aberroin jendia animatzen dan be bai, euskeraz ikastea, eta euskeraz itxea be bai, Euskaldunok euskeraz itxea, eta, bueno, pozik. Aupa, tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Balio deixela hemen bildutako indarrak, euskerian aldeko indar honek egunerokorako be, bai, egunerokoan euskeria erabiltzeko, guk erabiltzen ez gu, beste inok ezko dalako erabili, bai, balio deixela indar honek egunerokorako, eta hemen lekuko aldakeria, Olatz, Carlos, Iker, zer modu, ondo, egunon! Aurten goienak Antzulan hartu dau kilometrua eta Asier Larrea lankidea izango da gaur geure lekuko hartuko dauena. Asier, egunon? Egunon, Aitziber, egunon. Ze modu zauz? Ondo, pixkat, urduri edo, baina ja onara bidien, ikusi zela jentie berotzen ebilen, Bergararuntz, eta gogotxu, ager ja korrika heltzen den. Oinartien jarraiketan egon zara, debogoinian aurre zein jutxune kilometruak, pantalla bidez badabe, ero? Bai, horre gonaz, goien eusetik karreri o korrika jarraiketan, da hori, herririk herri zela sartu dan, jente zauna, ambientia, gabez eta, baina, bueno, jentia oso gogotxu beti moruen. Arrasatuko azara baina Antzulako odola be badauketzu, eta Antzulako berri emailea be bazara, zeuri proposamen egin jatun, zeatik eta zela hartu dozu hori? Bai, harritxuta zira baten, baina gero, asko postu nintzen. Ez, azkenien aitxa eta mama hemenguak die eta izen die, eta gainera auzo honetakoak, antiguakoak, orduen, kasualidades hemendik hartzen dugu kilometroa edo bai, eta kriston ilusinu, ez? Omenaldi pertsonala, egin gutzezu, ez da, duda barik? Bai, urengatik bai korrika ingo, eta hori be, karka simboliko ambizia dauko, ez da. Arro sentitzeko arrazoiak, eta gainera, aldamenean daukotune Jesus Kortabarria kaxetak lagunduko zu, elkarrekin. Izen behezu, goienak idiezara, zozketan parte hartu duzu, eta tokau, eta pozik. Bai, posik, da sorpresa, zati, ni uste nean beste matzoi tokako duela, baina sorti bihurtu alde hortati. Ez da lehenengo aldi izango duzuna zuke korrika eta testigu eren guzuna bez? Ez korrika indot urte askotan. Eta testigu egiten lehen bi aldiz ibiltan nago. Horte izango, hiruerrena. Seguru asko, azkena. Bueno, ikusiku, momentuz. Bi urte barru ondion, ez dago inora bateko asmoik. Baina lekuko eramateko operia ez da zarri hauten. Eta Asierrekin batera, aitxe zautuko zauela pentsetan dut, Asierrekin batera eruotia
Ze suposatzen dut hori, ze sentimentu katzen dut zuri? Aitea betarteko inoan. Emaztien nengu zuen esan, nahiko harremanon dago, gaina bere izia bat dago mazela dago. Beti ikusten guen, oso emakume alai eta jatorra, baina da oso maka. Eta hau ikusten maute antzuten hau, uste dut, ni bezala ongitiko hau. Eta zuek emuneko eta zuen jarra, eta berak emungo zuek dudabarik injarra. Bai, espero, bentsat. A ver, lagundago mesea izaten da. Baina bakitzu, bultzakai emoten dagoela korrikak. Bueno, petzetan dut entrenamentu ero, beroketa batzuk eren biko txuzula aurretik, Bai, pizke berotzi hau nahi, boldizia ez da oso berua eta orduan usoketa batzuk eta egin, eta prestatzean, ez da oso bide luzio, baina aldapia azteak hor, eta aldapan ondo jotegan, enbion bidea. Da herrixen segiro ikusi dozu, badi ez 7 urte antzuletik pasau ez dela? Bai, baina, beti juntzen, nik azken erpatu zanean, etorri zan, erosuko mendatetik bera. Eta, karo, handa antzuloko lurra bada, eta ara, ginen, mordozkia, ginen antzuletik orduan be. Eta, beti moitzen da, halako egintzetan. Eta baina, egun argila daueneko, segiro topo dozu, jentia kalien ikusi duzu, ero? Bai, bera junda jendia, ia pregati lekuko ekrikoa eta, guk hemen hartugu, jarriku, eskerra bidean, eta hortik irtingo da, debago inatik, eta, bale, a ver, nola bukatzen da biak Bilbon. Tokiko komunikabidea, Espirian Ategiako landanagatik eta ingo dozuenagatik. Zer gara, euskara gara! Antzuela zerkatuta ea, kilometro batero beste injuzu? Ez nahi ziritzen kilometro batea itxera. Bueno, baina injuzu, takarran injuzu. Indot. Aspaldi xen antzuelatik paseuarik, zera sentiru dozuna? Gustola, aspaldian pasatzeko eta bagenkoan gogua pasatzeko. Eta, ez da oso ordu honean pasau, txarra bez, baina, guardiko ordu batean amaitxan pasuko balitzu hobe, baina ondo. Pasau da horretxekin pozik, ez da? Hori da, oso pozik. Atxeden hartzen eta txokolatia hartzen, ze mozku da txokolatia? Oso ona, hemen berua gainera, hemen hotzai doela. Kantzauta zauz, o zela zauz? Ritmoa dauka karreria, baina bestela ondo. Azkoin juzu? Bastante, desente. Nondik nora, gutxi gora bera? Bergatik etorri zara, ero bidien harrapa? Bergatik, hau antzulara, kalera eta ontsa txokolatia. Ondo. Eta zu, ze moz zauz? Bastante ondo. Txokolatia irabazteko nahikoa inda. Meritu orduan india. Zehose. Bintzet, madruga bindu eta hemen gozaltzea. Pozik, horrekan partidatzea den? Bai, politxa. Trago zua gotze zu, Hemen txo onduen, hemen onduen. Korrika baino beto hemen txokolatiakin, gozaixa eta... Zela panda korrika bezala? Ondo. Indu Bergara bajoa, pixkat Antzola herrixa pasau, gora segi, eta listo. Bergaratik Antzola pasau hartia. Pasau eta ja deskarga aldapia zeuanean eta la indu eta txokolati hartzea. Así que listo. Giro politxe herrixen. Giroa bai. Egualdixak ez daula hundu asko baina. Arpeio nahi pini behar. Hori da. Eta zu zemo usauz? Ni ondo. Gutxi gantzau, nahiko hain da, eta... Nahiko hain, Gozaixa irabazi, eta oin bota berriz. Zer da zuretako korrika eta zeatik parte hartu duzu? Erritxi paratze salako eta euskara bultzatzeko iniziatiba ona, orduan, laguntzea korrika hain pixka eta gozaldu hain da, nahiko hain. Pasan ordua, ez da, Antzulatik pasetako? Bai, oin dela 6 urte, ez da, parauzan, eta orduan txikitxa genan, eta oin berriz politxe izan da, nik ondo pasat. Bai, enjerra hartu, eskerrik asko da. Bai, zuei. Batzuk jai, beste batzuk lan. Hori betokatzen da, holako entzako lan eitzia posa, beti guztua. Pasan ordu Antzulatik pasetako, ez da? Hoi da. Goizetik txokolatia behotu, eta hori jendi emon. Segiro. Jende asko ibilia, asko. Zogarrixa da. Pasien abintzara. Bai. Zuebe bai.
Bai, hoxe, irudi politxak ikusitxugu. Earki. Ze moduz da txokolatia? Oso goxua. Eta ze moduz hauzu? Ondo. Hemen ambientian eta ondo, eta korrika itxen eta ondo. Hori zamen notuen, oin lasai, baina oin hartian, zer, takarran ze moduz? Kantzauta, aldapa asko, deskargan ja, eta ja kantzauta orduan huelta. Nondik noran jozue? Errekatik deskarga hasierara, eta hori kantzau inga eta bideratu inga. Eta segiro, bizi izan dozue? Ona, oso ona, eurixe itzen daupena, baina bestela oso ondo. Posik? Bai, oso posik. Zube posik? Bai, nire posik hemen ambientiakin, eta ondo. Ez dakit aurrez men antzulan toko jatzuen zuei, korrikan etxia? Ez, korrikan antzulan ez da tokau, sekula. Tokau da, baina akaso zuri ez? Neri ez. Lehenengo aldiz herrixen injozuna? Bai, eta jende asko ambiente ona. Eta unkitxun zara, oza? Ez. Pixkat, baina ez asko. Hola, emozioa, herritxik pasatia eta, baina, sin más. Da ointze plan dokotzue? Etxea jutia oso goizez nauga eta hotza eta eurixa pixka dabil, etxea. Txokolatia gozatu eta eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Kaixo neskak, ze moduz hauze? Ondo, posik. Bai, ondo. Posik, kantzauta bai. Jozu orduan kilometro batzu? Bai, inditxu errekatik guk antiguara arte indou eta oso ondo onga. Eta momentu unkigarritxa bizitza? Bai, deskargar arte gogorra. Deskargar arte? Nik bai. Nondik noran jozu bat? Errekatik deskarga zierara. Oso ondo, Bai. Eta, oin zein gozue? Ontxe, akalian egon lagunekin, eta ondo pasau. Paseu betzuen gogua herrixe bizitzeko korrika? Bai. Ja, azkenian ez da urtero pasatzen, orduan, disfruta guen bia. Takarraren ninjozu, berezitako premisu entzen? Bai, txokolate berua, hemen lantalde kristona hau, eta eskertzen da, inarrak rekuperetako, ze aldako naino eta bukaerako igartzen zen, ez pentsau. Goienako lekukua zuk erun dozu, goienak idiakin batera zelako esperientzia izan da zier? Oso kompletu, oso politxa. Kristo jendetzakin juntau gare, hasieratik, da nik uste horreko txukun eruen dugula. Furgoneten nuen animo danekin, €1, eta bai, ritmoa jarri dago esan bida, baina, bukaera arte nik uste tankeria mundu gula. Lekuko hartu horretik egon gara zurekin, hartzeko momentu hori zelako izan da zier? Oso politxa, haitzu, bai, oso politxa, azkenien hor, gauza asko juntetan die, eta, ez dugu estrepozu nien, besta, así que, ondo. Zardino, kaxetak. Kaxeta pospozik pena, prixa apur bat eukela, baina bai, oso gustora fanda, bera, zeinak izango zan, eta mapik urte dauzkela, eta firmako benitxun danok, bere adinakin nolan ibiltzea adazgola korrika, eta bai, bera be eskertuta, eta gube bai. Argi dagoena da, korrikan itxeko ez dagoela trabaik, umeta guzti. Bai, asmoik etua, baina esnatu inda, eta ala, danok alea. Oso ondo, pentsatzen dut posik. Bai, azte bukaeran berriberan inginuan da, gaur hemen da, holaxe, posi bai, emozinua. Azpaldian antzulatik hamek pasatzek eta... Pasauen gogu ez. Hori da, bai. Eta bere kontokutza zu handitxu da nien, ez da? Hombre, kontoko jau, bai, argazkixa, atzo korrika txikia zoganean petua jantzi eta argazkixa eta gontzan da, holaxe gabet. Oso ondo, hau pasuek, eskerrik asko. Goizaldeko ordu bisetan, lehintz gatzagan hasi eta politxo zeharkatu ditut egoieneko 7 herri. Azkeneko antzulan eta dagoeneko 24. korrikak bada aurreren dau. Eta Bilborainoko bidia egingo dau aurrerantzian. Dudagari politxa izan da eta horren erakusle itxi ditun irudi politxak.
Eskerrik asko, txukundu dugu, mila esker! Horri dugu pankarta eramaneak eskerrik asko benetan. Venga, besaide eta venga! Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera, larruzera ikitako milaka Junkeraren fandango berri bat ezara, iraia berri baten bila. Korrika! Arrandoaren egaldia lumadi berriaz. Korrika! Rintzi zarra lau gaztetan, gailur berrietan. Lau buru bat gato batean baino, euskara gara. Ilargi